Naiz irratian, bigarren kafea. Astelena da, eta azaroaren azkeneko eguna da, hilabete hasi bezain ondo bukatzeko prest gaude. Eta gaur hemen gauz, gauza mordoa kontatzeko. Baina, inoiz ez digutugu kontatzen asteburuan gertatutako gauzak? Bueno, bigarren kafe utzi eta Arianeko lankidekin june balin badezu. Ez da, baina, gauza asko gertatu dira. A ber, esan zer gertatu den. Atzo, azarako 29, 40 urte bete zituen korrikak. 1980an korrika abiatu zen Bainetitik, eta Bilboraino ibizitzen Euskal Herri osoan zehar milaka lagunen parte hartzarekin. Urtero bezala, gailak antolatu zuen Euskal Herri osoa euskalduntzeko beharra aldarrikatzeko. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ese bingalde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan, Gura eta gara, euskara gurea. Aleko ondartza, gerorantza. zein dago abesten? Ales? Jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Abeste hori entzuniz malu oraindik korrika jarraituko luke Kilian Jornetek. Bai, korrikaren festa giroa falta izan zaio. Ostiralean, 24 orduz, etengabe korrika egiteko desafioa hasi zuen Jornetek. Osea, 24 orduz, Norvegiako atletismo pista baten. Baina, 10 ordu eta 124.008 kilometro zera batzanean. 124.000, Ai, barkatu. Ni esan likzu bat gaur asko di, larri dira. Bueno, 124.008 kilometro zera batzanean, ikasketa utzi, zora gabiatu sentiduena, eta mediko meditzeko zeteren, a ber. Bueno, lasai Kilian, ez zuten bagaituzu, deskantzatzeko astea daukazu. Gure korrika 2022 arte azeratu dute. Nahi baduzu, orduan gerturatu Euskal Herrira eta gurekin hasi furgonetaren atzetik korrika. Udaberen izango, orduan, auto beratu dira temperatura egin. Txako. Bai, horretek ez baina Euskal Herrien lortu du, kirolari batek bere ametsa erikakak apostuen eta aurreikusten aurka, buruz buruko txapela jantzi zuen atzo. Jorkin Altuna, adiskideari irabazita. Entzun. Horriak ikusi ditu partida erabat bideratuta izan eta gero. Tanto bakar batera hurbildu zaio Jokin azken sake hori erdi-erdira. Bian horoskatzen duen, Eta izan duen lehendabiziko aukeren bukatu egin duen. Eta azte bigarrasi egiteko. Zorionak irik eta eskenik asko zuri esker bonboikasea bat irabazi nun. Bai, nik dastatu egiten horietako bat. Eta beste buruz-buruko jokatu da asteburuotan, baina hemendik urruti Mike Tyson eta John Junior boxeo izarrak biak munduko txapeldunaiak ringera itzuli dira, 8 asaltoko borrokaldia berdinketan amaitu da. Bueno, eta berriro historia berbera. Ez ezaguna nazu, Mike Tysonek, bere emazteoia, Robin Givens, hoitzen zuela. Eta gainera, Robinek dibortzia eskatu eta hori salatu zuenean, Amerikako emakumerik gorrotatuen bilakatu zala. Baina noski, Mike Tyson jainko bat onda, bizirik dagoen mito bat, inspirazio iturria Maradona moduen. Jainkoak zoriontsuak dira. Sustraien bizitza bizi dute. Fatuak ez ditu beren desikak zanpatzen. Edo zanpatuaren gero bizi internala ematen die. Ez dute hitzalik. Ez inor samintzen dituenik. Eta gainera, ez dira existitzen. Eta hitzoiek? Aproposak, ez da? Bai. Fernando Pessoaren agina, gortzen produzen popular eragile eta bazkaria. Mila berdu, hausten hiltzen, eta horrein ez dugu ikasi patxanak jaikatzen arriskutua dela.
Eta orain bai streamingetik ondo entzuten gaituzuela, zen norbait iaztu egin zaio, sartzerakoan bere mikrofonoa muteatzea, eskerrak amatxok txibatu didan. Ba, beste idazle famatu bat ere Oscar Wilde gaurko egunez hiltzen Dorian Grayren erretratua, Cantervilleko mamua eta beste ipuin batzuk edo Fidel izan beharraz lanak idatzi zituen. Eta gaurko egunez, Paul Walker, Paul Walker aktorea izan The Fast and Furious filmetan, Brian O'Connor pertsonaiaren papera egiteagatik egin zen ospetsuera. 2013an hil zen, kotxe istripu baten. The Fast and Furious 7 grabatzen ari izan garai hortan eta amaitu gabe utzi zuenez bere anaiek ordezkatu zuten. Abesti hau egin zuten bere omenez. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Eta jaiotzak ere aipatu beharko ditugu, ezta? Bai, mesedez, abesti honek triste jartzen hau, Kirolari bategaz hasiko gara, zorionak Imanol Rojo eskiatzaile tolosarrari eta Inigo Cervantes tenislari Hondarribiarrari. Eta saio hontan asko gustatzen zaigun pertsona baten urtebetetze eguna da. Zorionak Mikel Urdangarin. Beti aurkitzen dugu aitzakiren bat Mikelen abestia jartzeko, gaur bereziki. Eta jarriko ditugu gehiago gainera datorren asteazkenen Mikel Urdangarin hementsi izango dugu. Goiuriren alboan ikusten duzuen piano hori joaz eta segurazki gitarra ere noski eskuan daramala eta asteazken hontan Iker Lauroa izango dugu akustikoan, baina gaur dagokionari Urdangarin jauna, zorionak. 2020ko maiatzean gure uretan, ur zabaletan, urratu zuten azal berdea, iratzarri zen itxas barea. Eta gaurko egunez, jaio zen, Kali Kuko, estatu batu erraktorea. Kali Kuko. The Big Bang Theory eta Charmed Embrujadas telesaiengatik da oso ezagunez. Nik ez dut Kaylee zoriondu nahi. Zeba? Acabáramos. Telesail berri bat aurkeztu du, The Flight Attendant. Eta azafata bada, Van Gogheko hotel batean esnatzen da, eta ondoan dauka, bere hegazkinean etorri den bidaiari bat. Baina zein da arazoa, bidaiari hori hilda dagoela. Eta ohea odolez beteta dagoela. Lehenengo minututik engantzatu nintzen, eta ni prestatu nintzen hor sekulako maratoia egiteko. Kilian Jornetek egin dituena, baino luzeagoa. Baina zuk ere zora bedut amaitu zenuen, eta medikoak esan zizun, hau beduzu hau betetea. Ba ez, ni jaren prestatu nintzen, eta pum! Hirugarren ataletik aurrera, telesaia ez dago ikusgai. Sekulako koitus interruptusa nintziten Kaylee Kuokok. Haze asteburu izan dugun. Bero, gaurko saioaren inguruan ere hasi beharko dugu hizketan, ze gaur ez baino datorren astean Elisabet Olasko agari galdetu beharko digu, koitus interruptusaren inguruan, gaur Durangora begira jarriko garela badaki, baina beste gauza batzuk ere baditugu. Gaur, Daniel Lizarralde elkarrizketatuko dugu Zur Jole Artisautza Akademiari buruz hitz egingo dugu. Horregatik ekarri zuzuk Zur Jole alkandora? Bai. Bete apropos. Eta, txakurretaz hitz egingo dugu. Goiurik txakurrak ikusten ditute, jo? Eta, nahi horrek beti jartzen hau batzik. Orduan, gaur Nora Oteiza aritza Bilalbengarekin etorriko da, eta txakurren jatorriaren azkeneko ikerketa aurkeztuko digute. Nik ikusi dut galdetegia, eta oso interesgarria da. Oso interesgarria da gaia, baina adi entzun beharko dugu, ze asko dauka aritzak kontatzeko. Eta kafe giro honekin, gaur bekaduna daukagu estudioan, akaso kafea ekarri ezaguke. Bekaduna? Bekaduna. Sebastian!
Bekaduna sari parea bezaztian etorri da, ez da oso bekaduna, Ez, baina zitu ekarri sariak, Ez ezki benenik iritsi. Ah, Baina bat izango dugu hemen estudian tarte batean mintzat, perfecto. Zuekin, Mrs. Faribasihan. Hi everyone, good afternoon. Arratsaldeon danori. Bueno. Lady Goyuri, ez eiz arrandia. Bienavendua, gabonak! Ez digu mikrora hitz egiteko aukerarik eman, esan du, ez duela entrevistarik eskainiko, baina lekitiko zinebileratik bi sari besazpian dakartzan Imano González Gurrutxaga estudian daukagu, baina hor dabil, lanean, ez dakit gidoiektan lanean edo. Lanean ari da? Bai, lanean ari da. Hori egiteu, Hori egiteu. Gidoiak idatzi bakarrik ez. Eta izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio, gaur bigarren kafeak 104 ditu azaroak azkena, eta bai abenduaren atarian gara, eta bai inoiz amaituko etzen zirudien 2008 urte hau ere, azken txampan da, Kilian Jorneti bere korrika soia baino luzego egiten ari zaigu urtea. Arratsaldeon guztio, joan gaitorri bigarren kafera, gora bihotzak! Gora! Nola maitze ditugun bisitak gure bulegoan. Faltan botatzen, hasi naiz amabiak aldera gauero, netxo batez, gauzak aldatzen eta hemen, itzurunen eguzki aukitzeko gai ginen. Agian zu ere oroituko zara noizean behin, aldebe xamarra naiz batzutan, oraindik, urduri jartzen naiz begitara zuzen, begiratzean, egia esan, desbian, bare dako dena. Bulo lagunen azken kantua gure izarrak hauek ere Durangoko azokan izango dira eta guk Durangoko azokari erreparatuko digu, baina noski horren aurretik maite duten tarteari heldu behar diogu, Faribasihanek zer du maite? Iñigo beti behituzte. Bai, Nahi bazu, Ez. nahi zuzuk hasi Goyuri. Nik barreratuta dekote, nik ban hau prest. Ai, Neuk borkatu. esangot. Bitu, nik maite ditut begietako irrifarrak. Egitako irrifarra. Bai. Eta, bueno, maskariak zeuze honak arri bazkuen da begietako irrifarrak gero eta nabarmen hauek diela, eta gero eta gehiago nabarmentzen diela, ez? Eta nik aste honetan begietako irrifar oso poli bat ikusio gainera irrifar urdin bat izan da. Ai, ama! Eta oso barkatu, oso urbi jartzen da, oso urbiletik ikusiot eta bereziki gustatu jat, ez? Azketako azkenen begietako irrifarroiek barrutik gauz asko moiten da biez. Eta hor, tximeletak. Oi! Badakizu nola da noi inglesez? Butterflies. Ez, begitako... Txiribitak. Filiniz. Aio... Nola da hori ingelesez Goyuri? Smiles. Smile with your eyes. Smiles. Hola ditzaio, Ja. Benetan? Bueno, bestela ondo, nire maite duta da, goizetan eta etxean bereziki, guzkia leiotik zehar sartzen denean eta kafea prestatu berri duzunean, hori guztia osatuko duen aitzakirik daukazunean. Eta nik gaur baneuken zerbait garrantzitsua irakurri eta gozatzeko, etzen e-mail bat, gozatzen den irakurketa horietako bat, berri irakurketa bat, zehatzago esateko.
eta kafea eta guzkia hola zeharkan ituela, gustora aritu naiz irakurtzen, eta, bueno, eriotz giroan ibili naiz, zaila. Euren batean kontatuko dizugu. Idiotz giroan. Petit mort. Zer harkatu? Oh, Petit Mort. Petit Mort Horregatik iritsi zea behan du. Petit Morten ibilizea. Ez. Ah. Ez lizunak zeaten, ez da? Azte buru zaila izan dezu, Esan dizu, ba, oso ona, ikusi dula norbait begiekin. Ja, ezkinen begira da zari. Ja. Tximelete gari malikatzen dute baina. Ba, ez dute sukaldatzen. Bo, Juri, eta zein da zure maite duta, Ba, bida. Nere maite duta da, konturatze zeanean, ba, etzen oker zinela edo, etzen eukala arrazoik, eta ez zaizunen kostatzen hoi onartzea, osasen nahi dut. Gaizki zerbait, ba nik beste gauza bat pentsatzen nuen, eta guain, ba, iritza aldatu dut. Eta hoi onartzen duten pertsonak maite ditut. Adibidez, hau okurritu zaitzei, nintzen irakurtzen atzo sekulako istripu aukizun Grosjeanek, formula bateko autogidari batek, eta salbatu da Haloari esker. Haloa da formula baten erabiltzen duten segurtasun sistema bat bereziki burua babesteko. Eta hau jarri zuten, ustet, gutxio gora bera izango zen, duela 3 urte olako zerbait, esan zuten formula bateko antalotzeiek, derrigorrezkoa orain gidari guztiek erabili behar dezute Haloa. Eta Grosjean zeon horren aurka. Ez zitzen gustatzen, ez zula nahi, kotxean ez dakizean datzezula, tal. Eta ez zula nahi, eta ez zeon ados. Baina, bueno, derrigortuta jarri behar izan zuen, eta atzo istripua euki, eta ordu batzutara, esan zuen, bideo bat grabatu du erietxetik, eta esan du salbatu naiz Haloari esker. Eta bat formulan barneratu dugun elementurik onena da Haloa. Hoi da, bai. Eta esan daitia, ze ona, zegoen dela urte batzuk, ibilizinan kanpaina egiten. Porsako ematen, Haloa, etzan bakarra, adibidez, Fernando Alonso handi hori bai, atxuzan, esaten, behar izitzea gustatzen. Baina, bueno, behar ituzan kanpaina egiten, ez zula nahi, eta guain, esan du, ostras, salbatu naiz, eta orain zuei hitz egiten ari naiz, eta Haloaren gatik izan ez baritzen hitzak, egongo hemen zuei hitz egiten. Eta jendea ikustatzen zaio horrelako gauzak onartzea, eta berak onartu du, eta haupa, Ietxeako, bizika hon bitartu. Ietxeako. Izeba ere hilda, era berdinean hilda. Izeba ere hilda, era berdinean. Eta Durangon aurkituko ditugun disko eta liburu mordoen artean, bada entzuten ari garen artista honen azkena, bat edo 3, Amorante, hau vinilo eta guztire badago, eta azala benetan ederra du, Bueno, eta guk erabaki dugu, ez? Durangoko azokaren inguruan, zematen falta dira, 4? Bueno, ezin da esan falta diala, ze ja adibidez denda digitala ja martxan dago. Bai, baino oraindik goxotasun puntu eman bar diogu Durangori, ez? 4tik 8 izango da, han badaude hainbat ekitaldi antolatuta, eta guk hoietako batzuk ere gomendatuko dizkizuegu, baina bai, labegon falta dira, ez? Denda hor daukazue, eskaerak egiten azaitezkete, baina bidalketak 4tik 8 egingo dira, ez? Hori da kontua. Eta zorte pixkatekin azkar funtzionatuko dute bidalkete sistemek, eta zuek egun horietan zehar jasoko dituzue. Bueno, behintzat, olentzero etorri baino lehen. Bai, zator olentzero? 24, Ai. Ja ez da ezergatzen, ikusten gure estudioa? Bida, nik ingoetola, oain modan dauden TikTok edo Reels edo itako bat ezela, eta ingoet. Eta bihar ikusiko zuen diferente. Claro, eske bihar ja abendua da, orduan, abenduk bat, pa! Gabonak abenduak batean hasten dira? Netzako bai.
Ze ona, beste maite dut bat okurritu zait. Ze gauza gogorra Esan dezaket, nire beste maite dut bat. Mese. Bai, esan. Mese. Nik maite nuen, sentsazioa eskolan, txikia ginanen, abendua eta abenduko egun hauetan, eskola jutea ze divertigarria zan. Ez genuen ez egiten. Ja egun hauetan zeite zenuen. Eskulanak. Eskulanak eta arboli pintxeu, eta olentzero pintxeu. Zuaitza, historia kontatu, lista egin, roletzerori edo erregeai, edo San Nikolas, edo nahi dezu nahi ze eskatu nahi zenion. Eta ja giron sartzen, eta hoi Barkatu, olentzero San Nikolas edo nahi zenuenari. Zera. Guzken olentzerotik gara da hori niongo planik izate. Erregeak? Tolosara etortzi zian erregeak. San Nikolas? Bueno, leko batutan San Nikolas etortzea. Inklusiba izan nahi nuen. Inklusiba zeinekin, ez dut esan dut hortzen. Ui, San Nikolas Europako beste herrialde askotan dago. Ah, bale. Eta, aizu. Bale, baina ulertu dut. Ez, baina non ulertzen. Goiuri San Nikolas iskatzen, pentsatu. Pues agian. Ez que San Nikolas lehenago etortzea ordu nola. Beraztegi esateateako San Nikolas iriste zan? Ez. Ez da. Oain mozintzat. Bera, nor mindu du. Abesti bat aukeratu behar genuen Durangoko azokan murgiltzeko eta hau bururatu zait esango duzu. Hau baino Loutopetek aurten ez du nobedaderik bertan da. Ez, baina Durangoko nire azken liburua, erositako azken liburua hausi izan zen, Loutopet eta Arkaitzkanok abesti bat gutxiago diskoko letra eta ilustrazioekin publikatu zuten edo editatu zuten liburuxka txiki baino eder bat eta antzeuden Rafa Rueda Oier Arantzabal eta Mikel Urdangarin estanean eta azkenean batetik da bestetik diru bat uxautu genitzen. Trampain dezu, guri esan diguzu liburu bat eta disko bat aukeratzeko eta zuari zara hemen... Baina ez justifikatzen sarrera. Bale. Segidoian ez ez du abestirik proposatu ez da? Nilo pentsatuko ditu ez? Nahizu kafetxo bat? Inigo berandu etorri da gaur. Mesedez. Giotan milatik segitzeko zutik gidatzeko abailari. Bueno, zein hasiko da bere gomendio eta proposamenekin? Edo hasiko gara liburuetatik eta gero diskoetatik? Edo nola? Vale, zuek esan, nola esan egin? Bai, lehenengo liburuak, hoi da. Venga, zein hasiko da? Bitu, lehengoan oita gazte batzuk farruk zat, poetisaren inguruan arituz dineten, poetisa iraniarra da, Miren Agurmeabek bere poesiak itzuli deuz, euskerara, eta, bere liburu hau, Durangon egongo da salgai, edo, badau ja salgai, hori alde batetik. Eta beste alde batetik, ez dakit, ni poesia faltan nabile, ez dakit poesiak deitzen nau gehien bat azken aldi honetan. Eta gustatuko litzaidak edo proposatuko nuke Estibaliz Martínez Díaz de Serion azalberritze bat poesia liburua, non gaurko egungo gizartea kritikatzen daben poesia liburu bat da, oso hizkuntz sensible eta oso zuzenarekin. Eta horretxe dien nire bi proposamenak. Zer Goiuri, zuzioz? Ni noan, zen Miren Agurmea beha ipatu du. Bai. Oso poesiatik gaude gaur, Bai, eta nik aukeratuet Miren Agurmeabek idatzitako liburu bat. Nola gorde errautsak kolkoan. Izenburu alegoriko bezain ironikoa dauka Miren Agurmeaberen poesia liburu berriak. Zeinetan azken hamarkadan idatzitako poemak biltzen dituen. Eta nik aukeratu dut horrexegatik. Zenei gustatzen zaizkit asko poesia liburuak non urte desberdinetako poemak ezaltzen diren. Antologiak. Bai, ze azken hamarkadan idatzitako poemak biltzen omen ditu Miren Agurmeaberen azkeneko liburu honek. Eta politia da, zenei politia zait behintzat ikustea nola nabaritzen den estilo aldaketa urteen arabera. Duela 10 urtekoak eta urtengoak desberdinak dira, izango ja, imaginatzen dut. Eta orokorran izaten diralako. Eta gustatzen zait ikustea nola, urte honetan, beste sentsazio bat, edo urte hau,
alaiagoa da, edo urte hau ez da alaia, eta asko gustatzen zait, orduan nola gorde rautxa kolkoan, birna gurmea be. Uda berriko euritan larrosak pizten izi. Potoloak, datoz aste honetan, Potolo. ostegunean euskararen naziarteko gune izango da, eta ostiralean alabearrez, zoroituko du Xabier Lete. Eta nik zalantza izan dut, badelako oso erakargarria egintzaidan izenburu bat, urratxurratuak, Xabier Lete gogoan izeneko liburua, hainbat idazten saiakerekin egindakoa, tartean, Handu Lertxundi, Arantxa Horreta Bizkaia, Juan Cruz Higuera Bide, Lourdes Otaegi, Txaro Borda, Jon Gerediaga, Alex Gurrutxaga, Ainhoa Urien, Jon Martin, eta Ignacio Mujika. Eurek bakoitzak saiakera banarekin osatu dute Xabier Lete gogoan duen liburu hau, eta nik uste, batetik edo bestetik, gure estudioko maiontako liburu trukaketa gunerakari bar dugula, Goiuri. Bai. Ze gainera horrela, 10 saiakera txotan irakurtzeko ere, edozin kafetartea aprobetxa ezakezu. Saiakera irakurtzeko. Ba, ekizu zegin dezakemon? Zuaitza jarri, gabonetako zuaitza eta zuaitza azpian liburuak. Inigo! Ez da txarra, Eskerrik asko, Maria. Epa! Ez que zea pixkat Grinch. Edo Grinch. Grinch ditu iazu? Bai. Hoi Woody Allenen azken pelikulako protagonista zan? Itxasontzia asti. Ez dakit Grinch edo beste zinema zuzendari frantziar gazte pompoixo horren artean, ez dut dudan nahiago Grincha izan baina. Woody Allenen azken pelikula zego gorra. Zego gorra. Wow. Zeinak itzuleko ditirua. Eskipatu intzen hon. Norbaitek erantzun. Baina nik badute hortxigatu naiz, urratxurratuak gomendatu nahi, baina topatu dut Begoña Abad dela parte poeta gile Burgostarraren liburu itzuli bat, Fernando Rey Eskalerak itzuli du, eta benetan oso gustoko dut emakume honen poesia. 112 poema biziari galak jartzeko izena du, eta liburuak alaxa aurkezten du bere burua. Pentsatzen ari naiz, ez oten iokien utzi beharko idazteari eta ogia egiten hasi, gozea pasatzen dutenen artean banatzeko. Naiz eta gizakia ez den bakarriko gizbizi. Baina batzuek esaten dute egunero poema bat behar dutela, ahora eramateko. Eta nola Goiorik eta Faribak behar duten egunero poema bat ahora eramateko, nik autorearen, egilearen, Begoña Abaden bat laburra itzuli dut zuei oparitzeko. Ez dakit inoiz esan dizudan ama txikia dela, eta hankapuntietan jarri behar duela, ni musukatzeko. Duela urte batzuk, ni ere luzatzen nintzen, ari musuak lapurtzeko. Bizitza osoa pasa dugu, luzatu eta makurtzen, elkar maitatzeko neurri zehatzaren bila. Ez que zure ama da txikia! Bai! Ez da handia! Baria izegiten, musiken aiden agiek, odola erretzen zuten. Leteren abanero gozatuko du amaierar arte, eta bagoaz Durangoko diskoen proposamenekin. Ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari da urruntzen, antillak zintzilik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko du, norbaitek erantzun dezan. Jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari da urruntzen, antillak zintzilik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Izango da euskeraz esaren bat erratza etxera edo etxerako. Zeba? Ez dakit. Ui, tipa hau azte azkenan dator. Aiba. Ui? Ez da izango baiker. Lauro ba. Ez dut ezauten. Ez? Ai, ama. Nonakoak zeaten. Bueno, disko bana edo akaso batzen baino gehiago, ez dakit, gomendatuko dizuegu. Durangon, guk erosiko genukena edo erosiko duguna. Hor ja norberak ikus ezala. Bueno, nik badekot, Nik badekot, baina lan dabe gomendatuko dut. Nik, nire gomendioa da Iker Lauroban udaberri diskoa. Bueno, udaberri ez bakarrik, negua bere badeko, eta udez bai, negua Durangoko tokan. Eta zer gaitik, bitu. Niretzako Ikerdarako Euskal Herriko artista ondienetarriko bat. Eta bere elegantzi, edertasun, magia, xamurtasun eta sentsibilitateak ez dekolako parerik. Eta bota. Arrazoi. Inoiz bertan egon ez baiz bezala. Zu edo ni. Zu. Ui! Zu edo ni. Zu. Ez du. Nik proposatu behar dizudana beste giro batutara hurbilduko da. Saiatu naiz pixkat urruntzen nire ohiko pop rock doinuen zaletasun hortatik. Eta pentsa, testura izeneko proiektu hau gomendatu nahi dizuet. Napoka iria desegin ondoren, hainbat proiektutan ibili zen Ander Mujika musikari, baina denbora baten ondoren, hortxe, gordeta zituen zirriborroak atera. Eta oso proiektu norberarena marrazten hasi da, edo hasi zen, hainbat urtetan, azken urtetan eginako zirriborroiek, garbitu, txukundu, landu, eta hortik 6 pieza eta kantu bat bildu zituen. 6 soinu piezak dira, eta Fuji izenekoa kantua. Eta tira, berotasunaren bila Felix Bluffen gana jo zuen, Willis Drummond, Joseba Irazoki eta lagunak, Botibol, azken urtetan lagun eta taldeki izan duen honekin, alako produkzio lanak egitera, eta bien artean hainbat ukitu eman, eta Johannes Buffiri, Dalek, Zombie, Tharson Moore, edo horrelako taldekin aritu den, beste lagunari pasazioten bilduma, eta honek, pixkat soinua boro bildu, nasketa txukundu, eta azkenik zoragarria den Maialen Belaustegik Gardenekien proiektore bat baliatuz, diskoaren inguruko irudi guztia landu zuen. Biniloan aurki daiteke testura, eta hauxe da, testurez osaturiko bilduma, izenburuak ere halaxe diote. Diskoan 1, 2, 3, 4, Fuji, eta gero 6 eta 7. Eta niri 4 hau oso erakargarria egin zait. Eta asko gustatzen zaizkit azken aldian horrelako giro ambientalean, instrumentalean eta testura inguruan ari diren lanak. Askotan entzun ditugu azken aldian, ahondarraoakien inguruan aritu garenean Aitor Etxebarriaren Nihilism Part 1 diskoa. Eta pentsatu dut hori ere gomendatzea, baina 2019koa da, ez dago vinilo formatuan, CD-an bai, oso gomendagarri hori, baina uste dut testura hau, nire vinilo kolekzioa nola txartatzeko, marabillosoa dela, ze viniloa bera ere arte obra bada, uste dut lokaleko dozin paretetan ere jargenezakela honen kartoia eta gozatuko genukela.
Eta orain zure txanda da. Ba, nik aukeratu dut, diska bat erosiko nukeen aurten, dala Koban taldearen Koban diskoa. Eta, esango zuen, zer da, disko berria? Ez. 2018an atera zuten, ari dira, lanean beste zerbait ateratzeko asmoz, baina hau atera zuten 2018 urtean, eta aukeratu dut zen nik ez nituen ezautzen, eta bain dela gutxi, gure lankide Maitena Salinasek gomendatu dizidan talde hau, eta esan honu, wow, ze ona. Nazten ditu, pixkat, jazz, swing, elektronika, trikitixa, ito urte hor nasketa, superpolitia, eta nahi iruditzen zait, Durangoko azoka badala baita hitzaki bat, topatzeko beste urtetako produktuak, ze ez daude, Durangoko azokan zaude, bakarrik aurten edo azken hilabetean kaleratutako lanak, ezakit, beste denda edo lekuetara jute zenen eta daukazunen lehenengo lerroan, azkeneko asteko nobedadeak, Durangoko azokan pixkat denetarik dago, eta hau Durangoko azoko salga, eta ikereko nuke. Espero ez diren itzaletela ohituren artean guretzat baten onbai zure zain Anai arribak agur eta ongi etorri ordurik gabeko atarira galdera diego nazpiedara zuen goizeko mandirei kantu hauek Harrituta utzi nozu? Eba. Zuzean kutsa kulturakin ez zenunkoan ezagutzen, Ba ez. Dena ezin dut ezagutu, ez du ez dela inogo. Nik ere ez dut ezagutzen. Badakit, baina, zuk ustezu baiet. Bueno, zan, lagun. Imanol? Imanol? Lagundu. Lagundu, Imanol. Entzule agurgarriok nire naiz izan. Bain krimena idatzi da, bigarra kafearen estudioan. Krimena eta zigorra? Akatu, nau. Ez dakit urrengo ordu terdia nola mantendu gona izan dirik. Baina, uste zenuten nik ere nuela, etxera erratza pasako. Nik beste bi disko dauzkat gomendatzeko. Bat, Faribak gomendatu duna, Iker Lauroba, eta bere udaberria. Eta bestea, Izaroren Limones en Invierno. Eta bereziki Limones en Inviernoren viniloa. Ze salgai egongo da, eta izugarri politia. Ze da, limoi kolorekoa, eta barruan dauka postal bat, dauzka polaroid argazkiak, dauka mapa bat, eta dauzka sorpresatxo pila bat mordoa, orduan viniloa da, bueno. Limoi zaporea dauka. Limoi zaporea dauka, eta astringentea da. Limoia bezala. Dena. Eta nola ni, bueno, koronavirusagatik izan ez balitz, ni bueno, igual ez, lanen egun barko nuke, baina, bueno, bestela... Ez da saitzi, zosko gehatzen lanian. Abenduak gauerako libratzen du. Bueno, ongonitan, Durango gazokan lanean, zen urtero dena izlanen, Izaro eta Iker Laurobaren estanean diskoak saltzen, eta nik aurten laneo nahi nun baita, baina ez dago estandik, eta ordan, komentatu behar nitun bioiek, noski. Bueno, diskoak eta liburuak proposatuta, zera proposatu beharko diogu entzuleari. Benetan gertatu behar duten ekitaldi horietatik, batzuk eta gero alduenak, goza ditzala eta ezin duenak bertaratu, bertan edo inguruko herritan bizi ez delako, batira, streaming bitartez goza ditzala. Eta bitu, nik aukeratuko nuke kimuak solasaldia, dala labur metraien inguruko solasaldi bat, eta bueno, tamalez, streaming bitartez ez dituzte proiektatzen, beraz, bertara gerturatzeko aukera daukanak, gerturatu dadila. Da bertan egongo die, Paul Urkijon, Dardar,
Maria Lortza eta Koldo Almandones Quebrantos, eta... Zeinen. Koldo. Almanos denak. Almendros? Ez, Almandoz. Eta Auskena taldean Eiza. Hiruek egongo die. Da, bueno, gaina aurton konfinamenduaren asunto guztienekin apurreti uste danok apurreti itzalita ofean egon garela batez bez. Eta eskara igual asko enteratu nobedaden inguruen, eta bueno, ni solasak honetara gustu ondizungo litzateke. Kimuak. Eno zinean amiltzen naiz, argi zuri batek kopetan jo arte. Nik abenduaren bosterako mainguru bat gomendatu nahi dizuen, eta ez da originalegia, baina bai iruditzen zait oso beharrezkoa. Eta da, askotan kulturatik planteatzen ditugun ezinbesteko tasun baldintza edo irizpide horiei benetan izena bizenak jartzea. Eta mainguruak horrela izena du, zergatik da zuzeneko kultura ordezka ezine. Wow. Zegoek esaten dugu, eske kultura beharrezkoa da, kultura bla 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 bla, ez da gize, bla bla bla. Zergatik da ezinbestekoa, zergatik da zuzeneko kultura hori ordezka ezine. Hori erantzuten saiatuko dira 3 emakume puxka, Miriam Romatet, Zumaiako kultur programatzailea, Amankai Gaztainaga, musikari, aktore, antzerki zuzendari eta bestelakoa, eta Xakti Olaizola. 3 artean, emango diote honi forma pandemia garaiko arriskuak eta erronkak. Landakon izango da mainguru hau, arratsaleko 7:00. Bat sartzen zait buruan. Eta beste proposamentxoare noski, Tolosan musika giroan ezi garen ontzako ezinbesteko ahotsare badau. Eta orduan oroitzen naiz. Pentsa, gu bide hartzean entzuten ikasi genuen, ikasi edo saiatu ginen kantuak egiten ikasten, Jose Rasenperena haiekin jotzen zuelarik haren jamon doinuak imitatzen, Fran Iturbe gitarretan zelaren rifak egin nahian, Carlos Arantzegi baterian zutela bateria jotzen ikasi nahi zuten besteek, edo Joni Ubeda bajoan ikusten zutenek, bajoa jotzen ikasi nahi zuten, eta oraintxe bidertzen ikusteko aukerarik ez dugu, baina bidertzeanen esentzia hortetik asko du inoren eroni honek, Carlos Arantzegi oraindik ere noski baterian, eta beste bidelagun handiekin Imanol Ubedaren proiektu hau Joseba Irazoki eta inoren eroni haze proposamen puxka, Bermeoko kafean zokien izango dena, arratsaldeko 6:00 abenduaren 7:00 aurrera. Eta hiltzen naiz. Eta orduan oroitzen naiz, da hiltzen naiz. Baina edozein kantuk balio digu musika girontan proposamenak egiten jarraitzeko. Eta kantu bat honekin egingo dugu bide. Berde marroi zuri zure begiradetako batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean. Belarrira goxo esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean. Hauek ere gurean izango ditugu. Segi ezagun ametxetan, zutani batera. Ez da abenduan izango den edo urtarrilean, baina izango da eta laizter baiestatuko dugu haze kartel zarra dugun abenduko akustikoetarako. Bai. Aurretik dugunari, bada zerbait airean, bihotz aurretik zen denean. Niko inditut bi plan aukeratu. Zenei guztaz zaizkit gauzak? Bikoitzak, bi aldiz. Nik, adibidez, kroketak, bi kroketa. Bonboiak, bi bonboi. Beste gauza batzuk, bi aldiz. Siesta sandwich formatuan, ez da? Hoi da. Siesta sandwich formatuan. Balda sandwich goxiagorik siesta sandwicha baina? Ez. Hori da, zuetani batera, geldi ezinakera. Sandwich! Orduan aukeratu ditut. Abenduak 5, 6:00 6:30 Bulegoren disko aurkezpena. Eta zatik aukeratu duten hoi? Bulego uzen zeiterako eta badakidalako horratzen badaula lantalde polit bat eta jatorra eta guapoa. Opa! Bestea, abenduak 6, 5:30 Bulegoiko etxeak
Euskal Demokrazia Patriarkala liburuaren solasaldia egingo du, eta nola liburua irakurri deten. Nik ungo nitzake gustora solasaldi horretan. Lanera joan zintezke lanean bazina. Ineko! Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat. Pena bada, ze abenduak 6 igandea. Sandwich eguna. Sandwich eguna. Ze honak igandetako sandwichak, abenduaren 7an, bigarren kafean jai daukagula. Eta baita 8an ere. Beraz, ez dakit. Ara lanera joango da zein ere, asteazkenean kontutu halko zen eguke Euskal Demokrazia Patriarkala liburuaren... Mami, igual jungo nahi. Zilet. Jeje, ezin dozu ez. Momentuzte. Zerrik ezin du? Ezin zarelako zure erretika. Aizu barkatu, arrazoi sozioekonomikoak tarteko badira, bai. Eta Goiuri kazetaria da, eta bertara joan bardu horren berri ematea, bigarren kafean erreportei kronika majo bat egiteko. Barkatu. Mayday. Inigo, zure bromak ondorio txarrak dituzte. Zure bromek. Idatzi diate galdetzeko, ja bukatueten nire lana bigarren kafean. Eta ze pasatzen, bigarren kafea ustezu? Galdetu diate. Ez da? Nik ez den nahi, baino zuk esan diozu baiet. Baina broma ez da. Bueno, ez da egit, zure jeferi galdetu harko digu, baina ez dut uste... Nik ez da egit ez bintzat. Vale. Espero te zen, mesedez! Elkarrekin gauzenetan. Oxigenorik ez dut behar zure albotik urrundu ezean badakit. Beno, Durango gauza asko dira egiteko, baina guk saioan aurrera egin behar dugu eta segituan Zurjole Akademiaren inguruan aritu behar dugu Daniel Lizarralderekin. Bere izango dugu gurean segituan. Honek ez du zentzurita badakit elkarrekin gaude honetan, bi honetan, bitxaletan, elkarrekin gaude honetan. Entzule izan behar diegu saiontan esaten dugun erdia ez dela egia. Oso serio hartzen gaituzte eta ez gara oso serioak. Serioa gara, baina informazioa benetazkoa da. Baina entzuten baduzu zerbait hola xelebre xamarra pentsatu Keep calm and bigarren kafea. Egin behar duzuela. Nire argia zuzara, elkarrekin gaude honetan, bi honetan, bitxarretan, elkarrekin gaude honetan. Argia zuzara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Inigo, kondo esan daben moduen, gaur Zurjole Akademiaz itzengo dugu, Artisautza Akademia bat da. Artisautza, zer dan, Artisautzaren tradizioa, kultura, artisautzak utzi digun ondare artistikoa, ez? Batez be, transmititzea ze garrantzitsua dan, ze ederra dan, naturak ematen dizkigun elementuak erabiltzea eta gainera guk eskuekin lantze horrek daukan sormen hori. Eta bueno, orain izan dugun konfinamendu honetan,
do it yourself hori bai areagotu egin da, Wow. do it yourself, da, bueno, zuk zeure buru. Anglofiloak ditut ingurua. I'm sorry, Inigo. Bueno, Egin zure kabuz, ezta? egin zure kabuz. EZK. ZK. ZK superpolita da. Horrela esatezala. Ez, nik ere ez, baina, tira. ZK ez. EZK-aren azken diskoa Durangoko zokan salgai, baita ez? Bai. EZK. Askotan, denok dugu, nik neuk ere bai, bere euskeraz oso errex izango genituzken gauzak, ingelesez edo gazteleraz edo beste hizkuntzietan esateko joera horiek, ez? Eta... Globalizazio... Egin zure kabuz. Bai, zure kabuz. Intzanik kabuz. Intzanik zure kabuz, bai. Eixun zure kabuz, bai. Dabitu. Nola, intxun. Eixun, zango benduke Gerniken. Bueno, esan dugune artisautzan magia, mundu magiko honetan sartuko gara, barreratuko gara pur bat, eta horretarako izango dugu eugaz gaur Daniel Lizarralde, dala Donostiko Zurjole Artisautza Akademiaren kidetariko bat, eta bueno, niri atentzioa dituzte euren leloak esaten deu, bultzatu zure sormena, desagertuta dauden lanbideak ezagutu, eta moldeatu itzazu materialak, elementu berriak sortuaz, ez? Eta hori da artisautza, ez? Hain beharrezko duguna. Daniel Lizarraldez gain, badaude beste kide uste diela Amaia Larrea eta Marimar Rodríguez, hiru kidek osatzen dute Zurjole Artisautza Akademia, eta, hainbeste ikastaro egiten dituzte, artisautza ikastaroak, eskulan ikastaroak, udako ikastaroak bai, egurraren erabilerak eta aukerak ezagutzeko, goizezko tailerrak egiten dituzte, irteerak, Gipuzkoak dauzkan egurrezko artea ezagutzeko irteerak, eta, bueno, egurraz gain, hau da, zuraz gain, ezke bak iso zur jole, zura, egurra joten da bena. Azkenan, Baina, onartu behar dugu dena, gaur ikasi dugula. Gaur, bai. Eta zur eta lur utzi gaituzu. Zur eta lur. Eta ze musika polita egiten da bai egurregaz, ez da? Entzuten ari garen txalaparta honegaz. Azkenin dana dana biltzen du, ez? Eta, bueno, saskigintza beba egiten da bie, eta eskuzeundutako saretak bebai. Bueno, Daniel Lizarralde Donostian jaiozan 1975. Margolaria zen bere amarengatik esaten deu jaso bala bere egonezin artistiko eta adimen emozionala. Zur edo egurraren lanketaren inguruko gaitasun teknikoak, bagizun honik hasi bazen, Londresen. City and Guilds of London Art Schoolen, eta inigo hori jazten dut itzuli, ze horren izen propioa hori da. Bueno, nik ez dakit Guilds nola itzultzen da, baina Londongo iriko eta ez dakizeko arte eskola izango da, ez da? Bale, konbentzitu nazu. Adibidez, gradu ondoko ikasketa horrek, aitaren laguntzari esker egin izan altzituen. Eta, bueno, bere hitzetan, bere garapen pertsonala oso garrantzitsua da. Bere filosofia artistikoan, sukaldari gisa aritu izan da 6 urtez, eta beste 6 urtez psikiatrikoetako erizen laguntzaile moduen. Eta berak dinonez, lan hauetan empatia eta kritika izugarri landu izan ditu. Berarentzat ezinbestekoa baita empatia, ez? Empatia sormena lantzeko momentuan. Eta, bueno, nik atzo, berarekin hitz egiteko aukera izan nuen, eta, bueno, nabaria da Danielek bere lanarekiko duen pasioa. Izan ere, bizitzan bere nahi handienetako bat da, jendeak sortzen duenarekin unkitzea. Hau da, zeuk egiten dozunarekin unkitzea, zeure burua harritzea. Eta emozioak kudeatzearen garrantzia transmitituz, ez? Azkenian, hori da berak erabiltzen daben bidea, eta horretarako bere artisautza ezagutzak erabiltzen ditu. Eta, bueno, txapatxiki honen ondorez, niretzako oso politia izan da Daniel Lizarralde deskubritzea, eta, bueno, hasiko gara berarekin zuzenean hitz egiten. Daniel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, irukotek, zen buruz abiltzatek.
Bueno, tira, den azizu kontatuko, Daniel. Bueno, bonboiak behintzat binaka. Hori ja garbi dago, ezta? Bai, baina badakizu Daniel zein izan den hemen bonboi jan ez duen bakarra, ezta? Nork izan daba? Ni neu. Etun nahi. Alaxe zaintzen dute. Inigo bezalez, Jo, claro. Eskaini jatzu ni duztuzu gure isen. Osea, Izkeni jatu da, ez da bizi. Sirin. Bueno. Daniel. Iniz ez ziaten zirin deitu, gaina, Bitu. hola, goxo esan da. Bitu, hau zaten zagutzut, Sirin, euskeraz da Sirin, bakizu zer dan. Baina farsiz, persat, Sirin da goxo. Dulce. Dulce. Bai. Zu bai goxoa. zirin. Ez, bitu gara Sirin. Losu. Ba, ia, Daniel, guk jakin gure geunke, noiz sortu zen Zurjole, artisautza eskola, nola jaio zen? Ba, begira, badakizuen nun sortu zen ideia, leheno esan dugu agian dia oiguai edo EZK asuntuarekin, ba, Inglaterran egia esan da, hor 2002 urtean, udaran, kurtso batzutan, egon nintzen laguntzaile bezala, zurtailako irakaslearekin, eta hor konturatu nintzen asko gustatzen zitzaidala klasiak ematia, eta hor hasi zan pixatazia, ez? Hor jaio nintzen zerbait, eta orain dela 6 bat urte, errealitatea bihurtu izan zan, hemen Donostiko Gurutzealde etxetaldean daukagun lokal txiki baten, eta, eskerrak eman behar diogu, orain dela gutxi hilegindan beste artisau bati ezker, hemen justo tailerra dauka hemen bertan oso gertu, eta nik han iragatitun beste 2 urte lehenago, eta ardun ikusi genuen lokala, eta komentatuz momentu, egun baten, eta zergatik ez da gizerta kafetxo hartzen, azkenian Zurjole Akademia sortu genuen, orduan hemen txegaude oain 6 urte ondoren. Seguro bigarren kafea ez dala libe, Exacto. Okurritzen diga osabidenak. Daniel, eta beste gauzatxu bat, esan duzu, nik atzozu gorbaina benien, pandemia iritsi izan, konfinamendu guzti hau, apurbete garai ilun antzeko bat bizi izan zen duela, ez? Baina hala ere, tunel hori ez alain horrenbesteko luzia izan, eta sorpresatxo batzuk izan dituzuela, eta, oberako harritu izan dutzuela jenteak izan duen harrera, eta, sorpresa oso politak ikindu zuezela garai honetan. Izan dira, sorpresa batzuk guantxe, dakat, nola azten da azkazala pixatola muitzen, dena gogoratzen, eta benetan, apirilean izan zen olako tunel ilun bat, baino bakarrekan izan zian pare bat egun. Harrituta hasi ginen ikasle batekin ordaintzen apirilean kurtsoa, eta ja kurtsoak bukatuak zeuden, denak etxian, akademiara etorri ezin gintezken, etorri honia klasik ematea, eta ikasle batek ordaindu intzun kurtsoa. Osea, hilero ordaindu egiten dugu, eta hile pagatu intzun. Orduan, horri ondoren, 2 egunetan, 3 laguntza olako diru laguntzak eskatu intzizkiaten, eskaini intzizkiaten. Eta hori esker esan dut, zer gertatzen nahi da, ez? Zer nolako laguntza komunitatearen artean hasten zen, eta orduan Instagramen bideo pare batzuk utzi nitun, olako gauzak gertatzen nahi ziala, eta guri artean lagundu behar genuela olako momentuak, ez, pasatzeko agian jende batzuk pixkan ondo zeuden edo ekonomikoki hobeto, eta besteak lagundu behar genuela, agian hemen norbaitek bazeon etxeetan eta bagian konpraiteko, nik saiatu nintzen konpraitea eta ekartzia. Orduan, hori eginda, ez dakizu zenbat laguntza eta zen olako historia kontatu zizkiguten. Eskertu egin ziguten egiten genuen lana, nola jendia honea akademiara etortzen, agian lortu zutela bere pazientzia landu, eta hainbeste esfortzu urte hauetan ikusi genuen berriz bueltaka. Eta azkenean ez dugu gauzako horregatik egiten ez, baina
diru laguntzak, pixat prestamuak, gero ere bai, izan behar dugu arazoa, estatuarekin ere bai harremanetan jarri gira noski kredituak eta eskatzen ez, baina hori ikusita, konturatu ginen, horri arte iritsi gintezkela, eta ezin pentsatzen ja genuen udara guztia ja dena gaizki egongo zala, kobratu gabe eta klasea gabe, eta dena pasatu intzan momentu baten. Apirinen bagenekien urrian irikiko genula, eta konfinamendua pasatu dugu, pentsatzen aber zenolako aldaketak egin genitzezken, nola sortu kurtso berriak, orain jarriko ditugu martzan YouTubeen, olako tutorialak, eta, bueno, momentu horretatik hasi ginen dena prestatzen, orain pixat eskaini behar ditugun gauzekin, ez? Dela pare bat egun grabatu genuen jartzeko bideo batzuk, euskeraz, ingelesez eta erderaz ere bai, eta goazen aurrea, eske urrengo urtean suerte baldin badaukago pixat, udaran, Inglaterran kurtso batzuk emango ditugu, hemen justu atzekaldean daukazuten aulkien teknika bereziak, eta, bueno, leheno esan dugu, azkenean mundua txikila da, ja, ez? Mundu guztira jun gaitezke, mugindu gaitezke, eta, bueno, haber posible dan Zurjol ere bai ezaguna izatea, baina Euskal Herritik kanpore bai. Zuek zur sarea ehuntzen duzue, baina zuraren inguruko lanen sarea ere osatu nahi duzuen, nazio artean. Bai, hori da, eta landu behar, ez? Olako gauzak eta jarri behar martxan, jende asko ezagutzen dugu, eta hori Inglaterran ere bai daukate kriston tradizioa, eta jendea ohituta dago etxean, agian leku txikitxo bat edo, eukitzea edo zerbait itxeko, eta batzutan hemen ez daukagu, oin, aurten etortzen gidan jendea prest dago, bilatzen, agian, suposatzen dut beste konfinamendu bat egongo balitzu, posibilitatea dagoenez, guazen prestatzia etxea, eta, bueno, olako mailak edo olako lekuak prestatzen nahi dira, bazpere, haber zerbait gertatzen dan, erraminta pare bat lortu, eta gero etxean lan egin, ez? Orduan, bueno, lehenu agian beste lekutan egiten zana, agian oain guari geha prestatzen. Bueno, oain esaten dut, hola, 2020 garren urtean, ez? Baina leheno baserritan eta non egiten zan lan, baserri barrun. Azkenian zulekua zereukan baserrian, da egiten zian gauzak, agian norbait egiten zuen aulkila, eta bizilauna egiten zuen beste edozein gauza. Orduan, bueno, batzuk egiten diazu hau, eta bestiak egiten du bestia, ez? Orduan, olako bizitza eta erlazioa, olako teknikekin edo artisautzarekin askoz lotuagoa zeon, ez? Oain baino. Baina, bueno, ez dugu galduko, eta horretako sortu intzan Zurjole Akademia, eta ez dugu txibiar. Nahi pasaz izaiten, itxialdian nik eskulanak eta abandonatutan euskan, eta konfinamentu garaian hasi nintzen berriz errekuperatzen, eta pixkat grin hori ez? Bai, grin hori. Baina itxialdian, zanon, maizu. Hori da, Zurjoleren helburetako bat, ez? Inoren zuten ari bat zaigu interesez noski, baina gauzak egiteko eta ikasteko interesetik, zurjole.com webgunean aurki dezake informazio guztia, gainera euskeraz, gazteleraz, ingelesez eta frantsesez aurki dezake dena, eta bertan artisautza ikastaroak, eskulan ikastaroak, aipatu ditugu, hor pixka eta irian edo udako eskola horiek, eta hor badago gizarte ekintzatik, bueno, pixkat mundua aldatzeko edo, helburua ere Zurjoleren atzean, Daniel, beraz, empatia aipatu duzu azken hilabete hauetako garaitxarrenetan ere iritsi direla nahiko joera inspirazionalak eta jenderen artean laguntzeko joera horiek, eta zuek Zurjolen hori ere baduzuela presente ez da? Bai, egia da, leno aipatu dugun bezala, erizaintza laguntzaile bezala egin lana, eta ikusi dut zenbat gauz egin daitezken besteengan oso ondo, ez? Olako zuk zerbait egin dezakezu eta norbaiten bizitza aldatu dezake kristona. Ezakit nola esan, izan genuen hemen Zurjolen goen dela 4 bat urte, mutiko batek, paralisis zerebral zeukan mutiko batek, eta bera daukan
ez dakit nola deitu, barrutik gogua edo hitz egiteko ezinezkoa, azkenien oso komplikatua da berarekin hitz egitea, baina urte eta piko pasa ondoren ikasle batek esan zuen, nik uste Sergio, mutikonek, Sergiok pixkat hobetu hitz egiten dula, ez da? Eta azkenian esan nion, ez du hobetu hitz egiten, zuk hobeto ulertzen diozu. Azkenian da, olako mugimendu oso txikiekin nola guk gizartea nola aldatu dezakero daiteken, eta olako gauzak interesgarriak dira. Bizkat, komplikatu egiten zaigu, hain dela biegun, asteburun, egon zian hemen gorrak, 4 pertsona, gorrak zian, eta tailertxo batzen, eskulan tailer baten, eta komunikazioaren asuntoa pixat komplikatua egiten da. 4 urte ondoren, ez dauzkagu arazoak. Noski, interprete bat behar dugu, baino batzutan, begiekin, edo eskuekin, edo agian badakizu gutxi gora bera zer esan nahi duen norbaitek, baino denbora behar dugu, ez? Eta hori normalian ez dugu erabiltzen, edo ez dugu hartzen, ez, denbora horrek. Baina, gu hor Zurjolin pixkat saiatzen egia, badago beste proiektu oso interesgarria, oain gabiltza finantziazioen bila, baina horako urpildun aulki bat ezakit ezagutzen zuen bipedestazioan jartzen dan gurpildun aulki bat. Zutik jartzen da eta txikientzako, 7, 9, 10 urtetako txikientzako paralisia daukatenok, eseien behar dira eta denbora asko pasatzute eseita. Orduan, arazoak izate dituzte kaderatan eta nola esaten den euskeraz, baina hor dakate arazo txiki bat eta bipedestazioan jartzen den gurpildun aulki bat eraiki dugu egurraz landuta eta oain merkatura ateratzeko prototipo berezi bat baten atzian gaude, baina pixkat finantziazio pixkat behar dugu, baina ziur nago 16 eta 14 urtetako gazteekin hasi dugun proiektu bat da, eta beraiek ez dute, olako nahi badezue, olako momentu berezi bat aipatu dezaketo hain. 14 urtetako gaztetxo bat, proiektuarekin martxan, eta bapatean esateiet, mutikok gelditu behar geha, porque finantziazioa behar dugu, eta azkenian denbora, eta ezin dugu, eta berak esan zuen, Darien, nik, baukat aurro pixkat, eta agian nik segin ezake nire kabuz, eta pixkat laguntzen, eta hain erritu utzi gintuen, eta esan nion zan olako komplikazioa ekonomikoki oso diru gehiegi da, eta, baina, nik €1 jarri nitzazke ez, hori unkitu egin ninduen. 3 pertsona, bere familiako norbaitek, eta beste heldu batek zeon hor multzuan, eta azkenean gintuen bakoitzak beste €1 jartzeko, eta momentu baten €600 bat zeuden hor, agian pixkan material gehiago lortzeko, edo agian beste arroz batekin, CNC-ko asunto batekin ordaintzeko eta martxan segitzeko, ez? Oso mantxo guaz, baina butiko ni esker, benetan ez gea gelditu. Eta azkenian hori 16 dogoin, 15 urte uste dakala. 15 urte dauzkan gazte batekin, gogoratu behar dugu gauzak aurrea bota behar diala, eta bukatu behar diala, ez pentsatu olako komplikazioen gandik, edo aurrea bota, eta azkenian mundua aldatu dezakegula, hori da importantena, ez? Ez ez uste? Bai, hori da, azkenen esportzu txiki batek, beste esportzu batzu ekarten deuz, eta horrela hasten die gauzak, ez? Exacto. Horrela jarraitzen da die gauzak. Gauzat esan behar dugu, zuen sorkuntza propioak ere, badira zurjole.com webgunean, bertan, denetarik aurki daiteke, artea, urlanketa, poltsak eta kapazuak, fofutxo panpinak, espartinak ere, azte espartin kolekzio ederra ikusten ari garen bertan,
bueno, denetarik egiten duzue, eta esan daiteke, gizarte aldaketa prozesu horretan egiten dituzen gauza zehatzetatik haratago, Daniel, ze egiten dituzue, aipatu duzun bezala, hainbat egitasmo, jendearen bizitza kalitatea hobetzeko, zaharkitze programatuaren aurka ere egiten duzue asko. Altzari zaharrak berritu, materialak berrerabili, garapen jasangarriaren ikuspegitik ere, lan ikaragarria egiten duzue. Esker mila esategatik gineko, benetan. Hori oso garrantzitsua da, benetan. Olako, ez bakarrik berrikuntza, ez? Azkenian materialak hor daude, egurra, ezakit ikusi dezuen zaborretan, ateatzen zeate zaborra botatzia eta papatian, egurra dago, baino atope. Eta azkenian, guk juten gea, ikusten dugu, eta egur horrek ekartzen dugu akademiara, pixkat ikusi, begiratu aber nola dagoen, eta ahaldeguna berrerabili egiten dugu. Kurtsoetan, adibidez, ebanisteriako kurtsoetan asko erabiltzen dugu, eta ez dakit gure ekonomia badirudi azkenengo bolaran, ez? Dala erosi eta botatzeko, eta gero ez dugu erabiltzen ila. Orduan, berrerabiltzen baldin baditugu hainbeste gauza, beti, edo altzariren bat, ointxe justo atzekaldian daukagun eskularetako lekuan, badago altzari bat mai bezala. Kendu dizkiogu hankak, zerbait jarri gainen, eta aurrea. Orduan, azkenean, olako bizitza, altzariak bizitza asko izan ditzazkete, eta zergatik ez bilatu, zergatik ez saiatu, azkenean bakarrik kreatibitate pixkateuki eta parea bota, ez? Gubintzat hori batzutan zuekorrentzitik hartu ditugu, beira, olako beste tip txiki bat, beira, nola sortzen da ingelesa, nik hartzeakoan ez ditut bi bonboi, bite hartze ditut. Hori bai, hor Inglaterrako influentzia esan daiteke, ez dakit nire tailen edo nire zur tailetan hor ikusten dan, baina bintzat tea hartzeakoan bai. Bueno, eraman ezagutu urrengo udaran inigo zurekin Inglaterrara, ea ikasten duen pixkat. Venga, primeran. Ni ingeles ez oso ondo moldatzen naiz, baina euskarazko saio bat egiten dugunez, euskaraz hitz egiten saiatzen naiz. Bai. Hemen, egizu Daniel, ze astelena ematen ari zaizkidan. Zaizkidan? Baina goiuri, ez da gitze aste buru izan duen, hemen zipli zapla dabil. Ilargi betean. Ilargi betean, ez zarete goxatzen, ez zarete... Ez. Zoratu. Hori izango da. Bueno, mendi edo tip edo proposamen edo denako horiek emaizki guzu, Daniel, bai. Bai, bueno, eske da, beira, egun baten gertatu intzan hemen Donostian, zakarrontzi baten pasatzen nintzen, eta behiratu aulki bat, hola, eunduta zeukan regia eta olakuak, ez? Gerditu nintzen behiratu eta bapatian, buelta eman, ostras, eta 120 urtetako aulki bat zakarrontzian. Orduan, momentu horretan, kotxean sartu, eta gero begiratzen pixkat merkatuan hola zeon, bigarren eskuko merkatua, baina ja antiguedade deitzen dian olako altzariekin, eta 3.500 euro kostatzen duen aulki bat zakarrontzian zegoen. Hoi, konpondu beharrekoa, baina ikusten duzue, batzutan ez dakigu zen olako gauzak, hasien bota egiten dugu, edozein gauza, hau ez dago ez nun jartzeko, agian zer egiten, bota zazu eta listo. Eta batzutan pentsatu esakegu zertako egin daiteke, norbait erabili dezakeen, mausen adibidez, berrerabilketa hori ematen dana hemen Donostian bintzat, leku bat daukazu, eramaten zu, eta hor zerbait egingo da, ez, auskaro, baina posible baldin bada, ene bada, eta gero, bere bizilagunak edo norbaitek, oindan gutxi norbaitek agertu zan da, Daniel, hau botein behar, nahizu, hemen utzi jazu, norbaitek ondo etortzen baldin bazaio, hartuko du eta eramango du. Ezakit, olako filosofia, nire ustez polita da, ez? Eta, polita, eta gero kontu zilbilea, ez dakit ikusi ez duen hor YouTubeen dabiltzan bideoak plastiko hori buruz eta olakuak, eta ikusten ez dut, neba da, olako lekuak plastikoz betetak, eta esatezu, ez dakit zer egingo dugun, edo plastiko horrekin agian txikitu dimentsiotako impresorentzako erabiliko ditugun, ala ez, baina
kontu zibili behintzat, ez badegu hainbeste zabor botatzen, eta berrerabiltzen baldin badegu, azkenian hobetu izango da guztiontzat, ez? Bueno, hemen dena berdia eta dena politxa eta Euskal Herria oso leku interesgarria da, ez? Baina, karo, irik egite baldin badegu kajoia eta hor zabor respeteta baldin badago, guazen, ez dakit, berrerabiltzia edo agian norbaiti eman, ez dakit. Daniel gurian gozatuko zuken, urrengoan Daniel bisitegin barri duzu hemen Tolosako bigarren kaferen estudiora, ze baditugu egurrezko zurreuneko aulki zarrak biltzen joan izan garenak eta jendeak eskin dizkunak, eta bai gure kafegunea edo tegunea tearea du baina hor, egurrezko mai, aulki zaharrekin eta osatuta daukagu, eta gero, hemen gure txapuziak egiten ditugu, egurrak erdi moztu, arotz batek ez da gize konpondu, ibiltzen gara. Beraz, beste bat eratu bisita. Eta bisitan, aulkitxo ere matek nahi badiguzu, egingo dugu trokeren bat, zula zein, moldatuko garela. Ados hoi. Bueno, filosofia ipatu berri duzu, eta Nietzsche bururatu zait, Britania handira begira zaudete etengabe, eta Londongo orkesta sinfonikoa bururatu zait, eta ez da gara itzakirik Alemaniara jotzeko, baina Johann Straussen horrela hitz egin zuen Zaratustra kantu honekin, agurtuko dugu Daniel Izarralde, eta segituan izango ditugu gurekin Nora Oteiza eta Aritza Bilaluenga. Beraz, Daniel, mila esker, benetan plazer bat izan da zurekin hartutako tartetxo hau, eta beti izaten dugun bezala, hemen bigarren kafezaleak gara, urrena gurekin estudioan. Horrela, akaso badugu hor, zurreunen bat, hola pixkat konpontzeko eta lanean jarriko zaitio egin. Kola, eramango dugu urrengoan, eta te bat edo kafetxo bat, bai, agian pare bat bonboi, eta, bueno, bintzat, eta kuadro... Esker mila zuei. Egia da. Hori korporatiboa zenuten ez da. Bai. Daniel Izarralde, Zurjole elkarteko da akademiako arduradunetakoa. Mila esker bigarren kafera etortzeagatik, eta esan dagoa. Laizter arte. Venga, laizter arte. Ondo izan, eskerrik asko. Aio. Zer dezu? Ez dezu arrazoi berezirik hau jartzeko? Badaukazu, ez daukazu? Asko dauzkat, baina ustetzuk diozuna ez dela. Eta nola dakizu ez ez? Ez dakit. Zeinek behar luke arrazoiak, ba? Bueno, 2001 Odisea espazioan filma ikusi ezue? Abestia bazaltzea. Eta, ezakit entzuten zuten Jutan zepasadan. Ez? Bueno, lehengo azten, azaldu zen, Jutako desertuan, monolito bat, Odisea espazioan pelikulan gertatu zen iguala. Monolito bat, inorrek ez daki, zeina jarri zuen, eta Nora Oteiza parezagi da. Nik izan marronik kanto jarri den norak eskatu didalako. Entzun. Eta lehengo azten azaldu zen monolitoa Jutan, karo, azaldu zen, aiziarako Jutako, ez dakit, zuhiltzaiako, basamortu harakatzen eta topatu zuten, eta inork ez daki nundikatea dan. Eta da, pelikulan gertatzen den berdina, eta gaur desagertu inda. Azaldu zen bezalaxe, monolitoi desagertu inda, eta gaur desagertu da. Eta inork ez daki orain zeinek hartu duen, nora eraman duen, hango autoritateek ez zuten esan nuntzeon. Zu izan zean, Nora? Ni izan naiz. Ixo ez, kontatu inorri. Eta monolitoa jarri dezu guaun? Guaun jarri dut, bai, ezkutatuta, ez oitz artean. Badazta ere, bai. Ze ondo. Bai. Nio nahi zenteratzen osundu, baina tira. Ni pentsatu, ze ondo datorki da, badakit badaola Londongo filarmonika grabatutako bertsio bat zoragarria Straussen obra honena, lotura bizta, baina hortik aurrera antzekotasun oro kasualitate hutsa da. Mirando dago gure saioan musika klasikoa entzuteko aukerak izaten ditugu tarteka, aitzaki bila ere ibiltzen gara pixkat, eta aitzakia aurkitu dugu, beraz, hortxe daukago, Strauss jauna, uinen bestaldean, eta Nora Oteizarekin, gaur, beste giro batean hariko gara txakurren inguruan, Nora, ez ditugu txakurren jarrerak landuko, eziketatik ez
hariko, ze uste dut, badugula ez, ikerketa garrantzitsu baten inguruan zerbait kontatzeko. Bai, bueno, atera dute ikerketa berri bat txakurren etxekotzeari buruz, bai, eta bueno, atentzio eman zitena izan zen, Euskaldun bat izan dela ikerketa horren partaide, eta gutzako txakurrezitzailea garenontzako gauza hauek garrantzitsuak dira, azkenean gaur egun ere txakurra ulertzeko laguntzen digutelako. Beno, segituan gurekin izango dugu Aritza Vilaloenga Bizkaitarra, 39 urte, doktoretza historia aurrean, lizentziatura historian, diplomatura irakasle ikasketetan, eta gaur egun Arabako Euskal Herriko Unibertsitateko kampusean irakasle da, geografia, historia aurre eta arkeologia sailean, ematen ditu klaseak, alor ezberdinetan du esperientzia zabala nora, eta alor hoietatik iritsi da, gaur aipatu dugun ikerketa hortara. Bai, hori da. Berarekin, bai, bat hartu du hainbat zientzilari eta arkeologoekin ikerketa hauetan parte hartu du, eta azkenean, intzinako txakurren DNA sekuentziatu dute, eta 27 kaniduen muestrak edo ez dakit nola esan, ez? Laginak aintzakotzat hartu dituzte ikerketa honetan, eta Aritzak bere aportaziotxoa ere egin du. Gure saioan ikaragarrizko aportazioa eta ekarpena egingo du, ze ikerketa horrela gainetik aipatu dugu, Aritza Vilaloenga arratsaldeon eta ongitu horri bigarren kafera lagundu barko diguzu hau dena ulertzen. Bai, saiatuko naiz, bale. Azteko, eta, norari utziko digu noski gaurko elkarrizketa honen pixua, baina oinarri-oinarrian azaldu iguzu, zein izan den ikerketa honen helburua, zertan datzan, eta hortik aurrera bion artean azalduko diguzu zenolako garrantzia duen txakurren pentsamendle. Txakurrak ulertzeko, ez dugu ezer aurrera. Lehenengo ideia ezen, hori jakitea, txakurren nondi datorren jakitea. Hori zen lehenengo helburua. Eta horretarako denboran atxere egin behar du. Hau da, paleolitoera arte. Eta atxere egin dugu, orain direla 11.000 urtetaraino. Eta joan gara Rusiaraino. Vale. Aritza, kaixo. Kaixo. Aritzak zu ikusten zaitu nora. Bai, zu ez Aritza. Horren injustua da mundu azengo dugu. Ados, esan duzu, ez, 11.000 urte atzera jode zutela, ez, ikerketa hau burutzeko, eta azkenean ikerketa honen objektibotariko bat izan da okerrez banagago txakurren etxekotzeren jatorria aztertzea, ez? Hori da, bai, hori izan da, eta, mundu guztia, edo, jende asko daki, txakurrek otsotik datozela, baina jakin nahi genuen non eta noiz gertatu zen hori. Eta hori lortu dezute? Ikerketa... Momentura gaur egunera arte uste dugu baiet. Hau da, badakigu noiz agertu ziren eta non agertu ziren lehenengo txakurrak. Baina noiz hasi zen etxekopenaren prozesu guztia, ez dakigu. Hori ez dakizu. Hemen aztertu egin dituguna dira genetikoki lagin ezberdinak. Hau da, genetikoki noiz berezitua zeuden jada otsoa eta txakurra. Hau, prozesu oso azkarra, edo oso luzea izan daiteke. Eta adibidez, Sovietar Batasunean, ez otsoekin, baina seriekin, ikerlariek egin zituzten ikerketak, etengabe azeriak haien artean ugalduz, baina bazekiten zemaitzara ailegatu nahi ziren. Eta guzti hori lortu egin zuten 25-30 belaunalditan. Hoi da, belaiefen ikerketa, ez? Zan daiteke? Aritza? Belaiefen ikerketa? Bai. Orduan, baina haiek
20. mendearen hasieran bazekiten nora ailegatu nahi ziren. Pentsatu behar dugu paleolitoan, ehiztari biltzaile batzuk, ez dakigula zergatik, bapatean topatu egin ziren, otsoekin elkarbizitzen. Eta, bueno, horietako batzuekin geratu egin ziren bizitzen denboran zehar, ez dakigu zenbat denboran zehar, eta azkenin otso horiek aldatu joan egin ziren, eta azkenean txakurretan bilakatu egin ziren. Baina zenbat denbora gertatu zen hori, ideiarik ez. Ados, Belaiefen ikerketa honetan azkenean egin zutena zen, azerien esango genukeen karakteristika konkretu bat, ez? Daukana ikusia daukana zeakin, ez? Mantxotasunarekin, bai? Eta mantxotasun selekzionatuz azkenean ikusi zuten ere aldaketa morfologiko batzu gertatzen zirela. Bai, mantxotasuna eta baita ere bilatzen zuten, okerez banago, usain txorra bota ez eta zer. Hau da, azeriek lurraldea markatzen dute, eta orduan, klaro, basati den azeri batekin bizitzea etxe batean pizkat komplikatua da. Botatzen duten usaina dela eta hori ere ekiditu nahi zuten. Ados. Hau komentatu dut, esan dezunaren arira ez, badirudielako egontzela denbora bat, edo ulertu dutenaren arabera, bai gizakiak eta otsoak nolabaiteko elkarbizitza egin zutela, ez? Hori ulertu dizut esan dezula? Bai. Bai, eta ez dakit, hemen ere badaukagu nik dakidala behintzat Kopingerren teoria bat zenek esaten duen azkenean otsoak gizakien asentamentuetara gerturatu zirela nitxo ekologiko berriak sortu zirenean, ez? Azkenean sedentarioagoak bihurtzen hasi ginenean edo bilakatzen hasi ginenean, otsoak gure hondakinak jatera gerturatzen zirela gure herrialde edo asentamentuetara, eta azkenean lasaienak edo hori ez, lasaienak ziren otsoak gerturatzen zirela eta besteak urruntzen zirela. Nik eten alditxo egin behar dute, entzulea akaso oso galduta dago. Baina noraren tarteak jarraitu badituzue eta bigarren kafean txakurrei eskini dizkigun tarteak jarraitu badituzue, Belaief eta Kopinger izen ezagun xamarrak zaizkigu dagoeneko, baina akaso ondo dago azpimarratzea, Kopingerren teoriak beraz nora, zion, otso batzuk hurbildu zirela gizakiaren gana, zuk kontatu guzu, baina pixkat, entzulea, bapatean konektatu zaigun hori, erabat galduta ez aritzeko. Pentsatu, hemen txari gara, aritza bilaloengarekin, paleolito garaiko txakurren aztarna batzun inguruan eginako ikerketa batetik, txakurren jatorria edo txakurra eta otsoan noiz banandu ziren espezie bezala edo hori aztertu nahiean. Zuzendu zerbait gaizki esaten badut, gaian iretzateren nahiko komplika delako, baina pixkat entzuleak kokatzearren. Eta orduan, Belaief eta zari ginen, orain Kopingerretaz, nora, zer dio Kopingerrek eta jarraitu lasai, baina pixkat entzulea kokatzea alderatzen. Ados barkatu, Ez, ondori zarete, baina pixkat entzulea laguntzea batik. Kopingerrek zion edo dio hori ez, azkenean, hemen bat zeuden bi teoria, okerrez baldin nago, ez, alde batetik handago Pinochetren teoria, honek dio izan dela otsoen abietara joan eta otsokumeak etxera eramaten zituenak, alde batetikan eta hortikan etor zitekeela otsoa txakur bilakatze hori, eta beste alde batetikan Kopingerrek dioen teoria da nitxo ekologiko berriak sortzen diren momentuan guk horre sedentarioago bihurtzen hasten geran momentuan, orduan hondakin batzuk sortzen ditugula, botatzen ditugula, eta orduan otsoak direla gure herrialdetara edo asentamenduetara gerturatzen direnak, elikadura hau edo hondakin hauek jatera, erresa delako hau lortzea. Baina honetarako otsoak ere hori, auki batzuten bildur gutxiago guregana gerturatzeko, eta batzuk ikusten den zeukaten bildur gehiago, beste batzuk gutxiago, eta orduan batzuen distantzia kritikoa txikiagoa zen, eta besteena handiena. Eta Kopingerrek dioenez, hemen, otso batzuk gure herrialdetatik gertu bizitzen geratu ziren, eta hauek izango dira txakur bihurtuko diren otsoak, eta besteak basuetara bueltatuko lirateke, eta otsoak otso izaten jarrituko lukete. Eizarrako interesa galdu zutelako, ez? Nik entzun daukatena teoria honi buruz, behaiek galtze zutela eizarrako interesa, zeia gertuatzen zian, eta janaria bat zeukaten gizakiak utzitako janaria. Bai, esan aritza.
Zuk esan, venga, zuzera hemen. Baina gizakiek ez zuten egiten ONG bat zirelako. Hau da, zerbait lortu nahi zuten. Claro, beti. Beti bezala. Bueno, kasu arkeologikoa interesgarri bat dago grabetaldian, orain dela 25.000 urte inguru, eta egungo Txekiar Errepublikan. Hau da, berton bai, frogatu egin da, bi 8 mota zeudela jaten zutenaren arabera. Hau da, badirudi momentu hortan gertatzen dela Koperniker aipatutako hori hurbilketa hura, 8 batzuk hurbiltzen direla gizakien gana. Gero, han argi ez dagoena daia txekopen edo proto lehenengo txekopen bat ematen den edo ez. Zeta baita ere gizakiaiek mamutetaz elikatzen dira. Ordan, imaginatu zaitezte, 3.000-4.000 kilo pisatzen duen animali batez, aragia atera dezakete, larroa atera dezakete, baina berton hainbat hondakin geratzen dira. Ordan, gerta zitekeen gizakien atzetik hurbiltzen zirela, baina kontaktu zuzena izan gabe, 8 mota batzuk, eta horregatik haien elikadura mamut pilo bat dago. Baina hori egiten zuten beste 8ek, 8ek ehiztari handiak dira, baina normalean tamaina ertaineko animalietaz elikatzen dira. Hau da, zaldiak edo bisonteak. Eta horregatik lehen hurbilketa bat, baina etxekopenaz ezin da egin. Aprobetxatzen ziren gizakietan. Garaian. Eta gero hori desagertzen. Ez dago Noizbait norari entzun diogu, txakurra izatez sarraski jalea dela. Naiz eta hori gure imaginarioan pixkat kosta egiten den. Ez da egit, 8 ere bazen, banaketa ematen den momentuan hasten den hori egiten, edo hau garrantzitsua ote den ikerketa hau nolabait ulertzeko, Aritza? Bueno, 8 egun ehiztaria da. Bizi dauden animalia daude, baina, klaro, hartzek bezala. Hildako animali bat, orain digutxo gara era, fresko dagoena, topatzen baldin badute, ez diote zetxilik esango. Denetari jaten dute. Izalanak diote. Eta egun biziria dauden kanido guztiak, azeri mota ezberdinetatik hasita txakur gorriak edo kuon deitutakoak Indian, likaoiak Afrikan edo Europan eta Ipar-Hemisferioan otsoek, aragi jale, hau da, ehiztariak dira. Berez, eta gero, sarraskiak ere bai jaten dituzte, klar. Ondo. Ari gara aurrera egiten. Pixkanaka. Bueno, Aritza, galdetzen ari gara ikerketaren inguruan, galdetu beharko dizugu, zein izan den zure ekarpena, ez? Zantzilari edo ikerlari asko aritu zarete hemen, zein izan da zure lana? Bueno, bai, nire lana izan zen, Gipuzko aldean, hainbat aztarnategi daude, paleolito garaikoak, orduan Gordailu deitzen den ondarea kudeatzen duen zentroa nintzen, bai, denak Irunen aurkitzen da. Jendea jakin behar du, badagoela Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeatzen duen zentro hau garrantzitsua ikergai ezberdinak hartzen dituena. Eta han, goi paleolitoko kanidoen aztarnak eskatu nituen. Oda, berton otsoak, kuboiak, txakurrak egon daitezke. Lagin batzuk hartu genituen, 33 buruz goratzen baldin banaiz, guztira, eta horiek Oxfordera joan egin ziren. Berton, azterketa genetikoa egiteko, eta baita ere datazioak, karbono 14 bidez. Hori zen nire parte hartzea. Gero, zientziaren arazoak egiten dira. Ezen guzti horietatik bakarrik lagin bakarra. Erabilgarria suertatu zen. Zetan gehienak, 32, kolageno, ADN, konservazioan, arazoak planteatu zituztelako. Pentsatu behar duzue, berrienak, hause datagarria izan zen, bakarra izan zela, 6.000 urte dituela, eta gainerako guztiak, 10.000 edo urte baino gehiago dituzte. Kobazulo batean egon dira, lurrean lurperaturik, eta bar. Guzti horrek arazoak planteatzen ditu ADN konservazioan. Horregatik, azkenean, nire ekarpen da lagin bakar baten gainean.
Ez da lan erraza izango, baleko laginak aurkitzea, zuk ondo diozun bezala, urteak aurrera egin ala, ez ziren beste izango, ikerketa gauzatu alizateko, baliagarriak diren gutxi batzuk aurkitze hori ere, pentsatzen dut, horrek bideratzen duela ikerketa, ez? Bai, bueno, eta gainera guk alan ikusita, kanpotik ikusita, ezurra eskuenan izan da, ez dugu jakiterik. Ia hori ongi konservatuta dagoen edo ez. Lagina hartu, laborategia bidali, eta a ber, ¿qué pasa? Hori genetikarien lana da. Eta hemen bi parametro horiek bete behar zirenez, hau da, ADN-a izatea, baina baita ere kronologia izateko aukera, hori, bere garaian kokatzeko, orduan, hori gertatu da. Orduan, lan honetan 27 lagin daude Europa osokoak, baina zira batean 350 edo hasi ginen lanean, eta ikusten duzue, ez dela bakarrik Kongreso bat, da Europa oso gertatzen den zerbait da. Nahi atentzioa eman ziten, ikerketari buruz irakurri nuen pixka bat, nungoak ziren, ez? Lagin horiek, azkenean eman zenitu lagin guztietat horietatik bakarra zen balezkoa eta iruditzen zei politia dela, ez? Komentatzen baldin badezu nun aurkitu zuten, ez? Lagin hau. Guretik gertu. Bai, urteetan dagoen Marizuloko kobazuloan, Aita Barandiaran, Jose Miguel Barandiaranek 70ko hamarkadan egindako induzketan, berto maila arkeologiko ezberdinak daude, baina kasu honetan bigarrena interesatzen zaigu, zen eta berto neosketa bat zegoen. Hau da, gizon gazte bat, eortu egin zuten, ardi edo hauntz kume batekin, bere iztea ez da posible, 3 hilabete izango zituena, eta bere txakurrarekin. Bai. Esan. Ondorioz, jakin dezakegu garai hartan, momentu hartan, jada hor, abeltzain bat zegoela. Artzain bat zegoela, bere txakurra eta animaliarekin. Eta txakurra, pentsatu behar dugu, txakurra bere jabearekin bizitzen zela garai berean, eta beraz egun badakigu txakur hori 6.200 urte zituela. 6.200 urteko txakurrak. Baina. Horrek beste ondorio bat ditu historia horrean. Karbono 14ko datazioak gero eta finagoak dira, gero eta aterago joan gaitezke denboran, eta hori dela eta lehen genituen datak atzeruntz izaten dira. Lehen pentsatzen zen, Arabako Errioxan neolitoa orain dela 6.000 urte izan zela, gaur egun hori 1.000 urte atzeruntz bota zaigu, 7.000 urte arte, eta berriz, urnietan, Kantauri aldean, berdin gertatzen zaigu, atzeruntz, gula kronologio guzti hori. Eatxo gertatu atzera bidaiatu nahi duzuela, denboran, ez? Hombre, gauza pilo bat hartzeko, bai, adibidez, labar artea, zergatik margotzen zuten kobazuloetan. Zergatia lortzeko, atzeruntz joan, eta norbaitekin hitz egitea, litzateke. Baina. Makinaren denboraren Jarri beti eparkatu. Norbaitek asmatzerakoan galde dezala, eta nik aplikazio pila bat emango dizkiot. Bale. Ondo da, Aritza. Eta zein esango zenuke dela ikerketa honen berezitasun nabarmenetako bat, ez? Beste ikerketa batzuk ere egin dira, ez? Honen inguruan, baino ez dakit irakurri dudanaren arabera honeko dauka, ez? Berezitasun sendo bat. Berezitasuna da oso zabala dela. Hau da, ez laginen kopuren aldetik, 27 direlako, baina Eurasia osotik datoz laginak. Hau da, Baikal, Siberia erdian dagoen Baikal lakutik dauden astarnategitik, bertotik datoz 4-5 lagina, buruz esango nuke. Horiek ekialdeen daudenak, Aritza? Markatu? Horiek dira ekialderago daudenak? Bai, ipar ekialderago. Gero badaude beste batzuk, Palestina, Siria, Israel, zonaldekoak, Frantzia, Italia, Alemania guzti hori, eta onaino.
Iberiar penintsula barruan dagoen bakarra, hauze urnietakoa da. Utze polita, guztio. Bai. Gainera musika honekin. Ja, gutxitan hartzen dugu saiontan tartea Musika klasikaren. eta obra klasikoak Bai. goiti berantzuteko, eta gaur, naiz eta atzekaldean tarteka dagoen eta, baina horrela hitz egin zuen Zaratustra, Richard Straussen lan hau, osorik entzuteko aukera izango dugu. Hau aintzinakoa da, baina asko aintzinako gai eta zari gara gaurizketan, eta azken aldian Goiuri asko egiten dugu atzera. Pentsa, bihar bertan, Juan Ignacio Artxoaga antropologoa dator gurera, bueno, gentilen inguruan aritzera, baina bestetan aritu izan gara, ez? Gizarte preindu-europearren inguruan, elkartrukaketaz, senidetasunaz, Levi Straussetaz. Ziurra asmatzen badute denboraren makina, Juan Ignacio Artxoaga izangoela lehengoa, paleolitikora... Uste aritzare animatuko dela gira horretan. Biak batea. Barkatu zuzeketa, baina Juan Luis da. Ez, beste Artxoaga batetaz ari gara. Bale. Eta gainera, pentsa, biak tolosarrak dira. Bat, antropologia paleontologikotik, Juan Luis Artxoaga, eta Juan Ignacio Artxoaga, esango nuke antropologia kulturaletik, edo euskal mitologiaren lantetik, bai. Baina uste dut, Juan Luis ere animatuko zela. Paleolitorako bidai horretara, aritza eta Juan Ignaziorekin batera. Bueno, norbaitek asmatzen balen badu, uste dut eskaera asko izango dituela, eta hor, zaplastiko egongo direla makina hortan lehenengo bidaia egiteko. Uste dut, Bueno, nik lehenengoa, enukei nahi. Iteko lehenengoa beste batzuk. Probatzeko, Probatzeko. Barkatu, nik ni honitzen baten, Bai, ni irutxulo izeneko saio baten giltzen lanien, eta han bageneukan makina. Osa, parkatu, denborare makina. Eskerrak zu animatua zaren, ze hemen Goiurita norak zera arrakastari beldurri gabe, esaten dela batek. Denboraren makina lehenengo bidaia egiteko aukera izan, eta bazpade joan da dia beste norbait. Nik ez dut esan ez, nik. Ez, Goiurik esan duz ez. Goiuriren arrazoiak eman ditut. Aritza, ikerketa, bueno, orain arte adituek esaten zuten dirudinez eta esango genuke berdintasun genetikoa dela eta txakurra 8 grisetikan datorrela. Ez dakit hontan agondo ulertu deten, usten dezuek ere bermatzen dezutela, ez? Txakurra 8tikan datorrela, baina 8 grisetik dator edo beste 8ren batetik? Eske 8 grisa bada 8en artean mota bat, Iberiar 8a bezalakoa, eta uste dena da, okertzen ez banaiz, 8 mota edo subespezieak egungoak sortuko liratekela azken izostaldia bukatu ostean. Eta egokitu, hau da, 8 mota bakarretik hasita klimaren aldaketak, biotopoaren aldaketara, eta egokitutako populazio ezberdinak dira. Ordan, hemen ez da arraza batez edo subespezie batez hitz egiten, baizik eta 8etaz orokorrean. Eta gero beste laginak ongi konservatuta lehur eta guzti hori, orduan adibidez Karelian baldin badaude, Rusian aztarnarik zarrenak, kopatu behar ziren, garaikideak ziren 8en aztarnak, ze 8 motaz hitz egiteko kapazaz egiteko. Aukera hori izan beharko litzateke. Orduan zaila da. Momentuz 8etaz hitz egiten dugu orokorrea. Ados. Eta, bueno, badagor, beste izen bat, ez dakit nola esan, ez? Protoperro izeneko zerbait. Zer da hori? Prototxakurra. Prototxakurra, bai. Prototxakurra. Zer da, ez? Edo zertaz hitz egiten ari gara, prototxakurrataz hitz egiten ari garenean? Hitz egiten dugu, hori lehenengo etxekotutako animalioietaz, genetikoki ja bereiziak 8etatik, baina ez dakigu zehazki ze forma izango zuten. Ze kolore, ze tamaina. Tamaina eta aztarnen arabera zu somatu dezakegu, nahiko handitxoak zirenak. Baina forma eta irudi bat ematea, ez dago oraindik. Zaila da. Ondo.
Ez lirake izango, kanis familiaris oraindik ez lirake izango, ez? Erdibideko zerbait, esan dezakegu. Bai, bueno, ez pizkat eskubo zabal izanga, bai, jalak familiaris barruan, bai, txakur barruan, zakuko genuke, bai. Horrek ez du esan nahi, egungo txakurren aintzandaririk zirenik, eta hori beste historio bat da. Behin hori izan da, gugana iritsi arte, gauza asko gertatu ziren. Ados, bueno, orduan honek beste irratsaio baterako ematen du ere, ez hitz egiteko, ez Aritza edo? Nahi bat imaduzue, bai. Bai, bale. Uste dut bigarren kafe hartu behar duela Aritza Bialuek, ez norazuk azken gara bat bota nahi dezun lasei gehiatzeko, edo bigarren kafe bat utziko dugu nor pendiente. Gauza asko esan dizkigu Aritzak, gauza asko barneratu behar ditugu, zu aukeratu azkeneko galdera botako dugu edo gorreko dugu? Bueno, nik azkeneko galdera botako nuke, hainbat dauzkaz egiteko orduan bigarren beste kafe baterako ere ematen. Bigarren termoa, ingo. Bueno, nik hemen, aztertutako txakurreietako batzuk, hoi esan bezala, duela mekameia urte Europan, ekialde hurbilean eta Siberian izan zirela ikusial izan dezute, eta aldi berean gizakiaren garapena etzen berdina izan leku guztietan. Eta ni jakin nahiko nuke, ea orduan txakurrak momentu ezberdinetan, edo otxoak momentu ezberdinetan iritsi ziren txakurri izatea zonaldearen arabera. Gu dakikula ez. Lehenengo txikopenak, orain dela 11.000 urte inguru eman ziren, eta geroztik txakurrak txakur izaten mantendu dira, eta otxoak bere kabuz aritu dira. Hau da, behin etxekotuta, gizakia ez doa naturara berriro otxo batzuk hartzeko eta etxean dituen txakurrekin nahazteko. Hasiera batean berizketa hori egiten da, eta gero, eta hori interesgarria da, gizakia beti bere txakurrak berarekin ditu. Eta bai ikusten da kontrakoa. Hau da, zenbait txakur basati bilakatzen direla, hau da, herritik ihes egiten dutelako edo dena delakoa, eta egungo txoetan badaude txakurren geneak. Hau da, basati bilakatzen dira txakurrak, topatzen dira otxoekin eta haien artean ugaldu egiten dira. Ikusten da zelan txakurrak sortu ziren eta beti gizakiek kontrolatutako animali bat izan direla. Jo, erantzun honekin, uste dut, artea agurtzeko moduan bagarela, naiz eta norak dien bezala horrenik gauz asko galdetuko lizkioken Aritza Bialengari. Aritza, mila esker, eta esan da bezala, uste dut, hola, hemendik entartetxo batera, bigarren kafe batera, gonbidatu behar dugula, Aritza Bialuenga, eta hariko garela zurekin berriz ere ikerketa honen inguruan, eta ikerketa honen ondorioen inguruan, ze uste dut, badire lorendik gauz asko hemen jorratu genitzakenek. Beraz, mila esker Aritza, eta esan dako hartuko dugu beste batean bigarren kafe hori. Perfecto. Perfecto. Mila esker. Eta guk gozatu egingo dugu, horrela hitz egin zuen Zaratustra, poema sinfoniko honen, azken zatitxoa entzuten ari ginen dantzaldiko kantua, eta amaitzeko gautxoriaren kanta, edo gautxoriaren kantua, gautarraren kantua, gauzalearen kantu hau. Ilargi betearekin, Richard Straussekin, eta Londongo sinfonikarekin, agurtuko dugu, Nora Oteiza bera ere, ze gustora egondan Nora, Ez da sensazio, urduritasun sensazio, badago jendea dituna abeslaria fanak eta hola. Zu Aritza Bialengaren fana zara. Bueno, Aritza hor dugu entzuten, eta kontatu gara, zebera hor, diagi, txakurren inguruan, txakurren jatorri paleolitiko edo historiko horren inguruan gauza asko ikasten. Entzungo dugu Richard Strauss eta azken minutuetan murgilduko gara, agurtu horretik bigarren kafean. Eskerrik asko Nora, agur. Zuei, eskerrik asko. Agur.
Ez larritu inor, bigarren kafean gara, eta Richard Straussen horrela hitz egin zuen Zaratustra kantua, entzuten ari ginen, eta bitartean Faribaxe ganekin Zaratustraren figurari buruz ikasten. Uste du datorren astelenean honi heldu barri gula, Fariba. Bai, idea hona da. Zaratustra esan profeta persa bat, mazdeismoaren profeta. Hau da, aura mazda jainko moduan zeukana. Eta berez, Iranen hori izan jatorrizko erleginoa. Ze ondo, eta kontatuko diguzu gehiago zoroastrianismoa. Bai? Bai, bazue, bai? Usto ondiz. Venga, badugu plana datorren astelenean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gu poliki agurtzeko moduan gara? Ze azkar? Bueno, segun. Luzea itzaizu? Benekin sartu besterik ez tezu egiten? Bueno, eman diozu vuelta gero, Xirin, goxo. Ja, claro. Lankidek mobin egiten diate. Hoi ez egia. Piskatu dahi. Nahi ez bomboi bat? Zuzenean moitxazu. Ez du nahi. Nigo, bigundu apur bat. Ez. Ya está. Vale. Txan digute gaurko kafea goxua izan dela, Oh. Nola da kafe goxua iranierrez? Bile xirin. Oh, ze polit. Ez ziedu esan. Ze hizkuntza, Maravillosoa. Bueno, Pink Floyden The Wall diskoa gaurko gonez atera zen, eta gaur aipatu ditu gain bat efemeride, baina gurtzeko ere hau. Nahi genuen zuekin elkarbanatzeko pasa gara. Straussetik, Pink Floyd ondietara. Another Break in the Wall. Zesan nahi donek, nik ez da itela inglesez. Hacer a the what? And the zer? Another Break in the Wall. Another break in the wall. Another break. Beste ladrillo bat, ez? Hormien. Edo brick. Brick. Bai, beste ladrillo bat. Engaizki euskatzen dut? Edo belarria pixkate... Ez, kostatu zaitu, A ber. Zu lertza. Kostatu zaitu. Gauza zaitzut. Eta egiten ari behar mazara. Neiko. Erresa da pentsatzea brick behar dula izan, ez? Bale, barkatu. Ez. Aztrakit. Euskoen beste dakizu ingeles, ez da, gero? Nik uste, Britaniarra eta Amerikarra buron naztu induzela. Nada horretan urdu ez tegizu horrekin. Bai, hori badaukat, bietatik kutsi, baina nasketa pixkat, bai. Izan ditut oso influentzia amerikanoak eta oso influentzia britaniarrak. Polifasetikoa zara, inigo, pentsa bolan. Bai, horpegi asko. Inguruan. Faribaxe Jan, agurtegi marko zaitugu, badela, ordua agurtzeko, eta Another Brick in the Wall, bai, beste adreilu bat paretean kantu honekin, 2011an remasterizatu, baina askoz aintzinakoa den The Wall diskonekin. 1979an kaleratu zuten Pink Floydeko kidek, eta orduan ezkinen inor jaio. Ez da ni ere goituri, naiz eta txiste egiteko preseinen. Faribaxe Jan, urrengo astelenean kontatuko iguzu Zaratustrari buruz. Zartust. Oi, eskaz polilla. Goiure zeiza datorren astrene arte? Ez bian arte barkatu. Ez, nian ator. Ez, agur. Gainera, Gero negarra ingo dugu. Orain suminduarena egingo duzu. Bai. Ja. Bai, esaletu naiz. Ja. Ez, ya está. Agur. Agur. Bai. Ui. Zuek lasai, Inor ez da dila gehiagik ezkatu, ze badugu lehen matzaio honetan. Keep calm, bigarren kafea. No, den ez. Balm. Ipurter, torri izker. Horen bai, bagoaz. Aio. Mi. Keep calm and bigarren kafea.